jaio, katea kateari lotzen zaio, Galiziatik gatoz, Extremaduratik, Andaluziatik, Errioxatik, Marokotik, Keniatik, tarlojuak ditugu taktik, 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 taktik. Galdetu dugu, batzuek argi daukate, asko ez daude seguru. Galdetu egin nahi dugu, galdetu egin nahi dugu, galdetu egin nahi dugu, galdetu egin nahi. Beniadina está en nuestras manos, Beniadina ya no más lágrimas, gure esku, gure arimak, camino de puentes y víctimas. Soy el espacio político, puentes subía que eraiki, ere xumeak badaki, el derecho a decidir. Keldu behar du nona, 80 graduta, lur bilakatzen da horma. 80 graduta, lur bilakatzen da horma. Zuek zer nahi duzue, ahots batek galdetu du. Batzuek argi daukate, asko ez daude seguru. Galdetu egin nahi